Alboka. Euskal Herriko beste soinutresna berezia. Orain dela denbora gutxi Gipuzkoan eta Bizkaian albokari asko baziran ere, gaur egun ja gutxi gehiatzen dira zoritxarraz. Gurekin, Leon Bilbao, Arratiako albokaria, Arteakoa. Eta aspaldidanik alboka jotzaile eta alboka gilea. Baina albokalariak behar du laguntza, eta hortan panderu jotzailea eta kopla kantatzen Maurizia Alditurriaga, Zeberiokoa. Mania sinintzen albokaeten 13 urtegaz, plazan. Hemen aukigindu zen grupo txiki bet, ibilteginean bin urkiolara eta bin hemen errik erdi, ifandorri gatu zindanik albokea, dolan. Den irikatzea zen aitek, telefuntuek, albokaeten. Iten bai. Ni 12 urtegaz hasi nintzen Zeberioko plazan fandero joten. Naukik izin nauen, bakarrik dakiden hori naukik izin nauen. Da soinulariek, Zeberiokoak, Joaquin Goti, Jose Rotaetxe, da Juan Txapel, da gero Beranzio, topen nauen ementu barrien San Antonio batzutan. Da gero enginean, nobio enginean, da gero ibilten ginean, handi hortin beti, hor danean. Uino egiten alboka guzteri. Damate lau, zera, kerizia. Osea, que balido pagoak, balido kanpo korretea bebai izan diakonak, barrepo bai. De badar beste zerbatzu be, pintxurre, zate baterako, zur bat zaumada. Uino adarra preparetan. Alboka sartze boske egiten. Zino bazte. Hori dire kaino bera, geutiko zeu, errekabarrenean. Nahan ematen doaz, horre gabon hilean abenduen. Oseak hilberan, esaten dutzen, mengoan hilberea, hotzik handienean, gogorra bizintezan. Doen egin badirez, albokan sartu, Mini preparen gotoen, albokia zelan zer dut man. Dana preparote gero. Pentsionoa, fite bat iten da, zela fite iten dan kargoin, Ez da pasil, gauziarra ez da erreza,